agerraldia egin du Julen Libre plataformak gazte amurrioarraren espetxeratzea salatzeko. Gaurkoan San Anton plazan bildu gara Julenen egoeraren berri emateko. Audientzia Nazionalak berriro ere amurreko gazte bati kartzelaratzea agindua bidali dio. Oraingoan Juleni esarri diote kartzela zigorra eta urte betez kartzelan egon beharko du. Argi daukagu Julenek pareta batean errotulatzaile batez egindako margoketa dela eta ez dela kartzelara joango, baizik eta herriko mugimenduetan, herri mugimendu ezberdinetan parte hartzagatik izango dela eta gazte independentista izategatik. Hori da Julenen kartzelaratzearen arrazoia, arrazoi bakarra. Ekitaldiaren ostean eman dute datozen egunetarako mobilizazioen berri. Muadiegon mobilizazioetara, urrengoak izango dira, otsailak 8 kotxe karabana egingo dugu Telefonika parkinetik, otsailak 9 paroak aiara osoan ikastetxeetan, Amurrioko plazan 12 dago deialdia egina kaserolada egiteko, egun berean, arratsaldean, arratsaldeko 7 mani kaserolada egingo da, herrian zehar. Animo, familia guztiari, Apaiulen, Euskal Gazteria aurrera.